lebatzaren, neurriaren araberako izen diferenteak. Bai. Ba, behatu, eske, daz tamainuk, eta lehena tamaino gehiagoa zen, porque lehena lagaten ben, olako txiki xakartzen, onja ez da legala, eta horretxe pitillo esaten gentzuen. Pitillo, zanelako ziarro baten moruko tamaino, txiki xazin, onja debekatut eraz, baina daz pila bat tamaino, eta lehatzetan, por ejemplo, ja, handixak, kilo batetik gorutz, dakazu, karioki, popular, corriente, gorda, mediana y merluza. Eta danatuz, tamainoska. Kilo bat, eta kilo eta 250. Kilo 250, kilo 500 arte. Eta hortik bide, beste tamaino bat. Bitxik, bitxer dire beste bat, bitxer ditxik. Irure beste bat, eta irutik beste bat. Eta ja lehatzak etorte mani 4 kilokuk, 5 kilokuk eta 6 kilokupe horrek apartatzen di. Eta gure biharra, hoxera, generalin itxosotik horre danak etorten di nastata. Eta gure biharrara zailkatzi. Eta gure pixu konetxetiz. Ezbuk. Ja baki hau, pieza bat hartzen marou, ero besti baki hau zardan. Gitxitxan nastaten da. Hori eginaren eginez ikizten da, ez da? Esperientziak emoten da, urte askoko esperientziak emoten da hori. Eta dudibak hau, pixurak hau ondun eta juten zazpixatea. Porque, claro, diro bardine ez da gualixo bardine. Kilo biku, ero bitxerdiku. Ero bitxerdiku, ero iruku, orduan zalkatu bizu. Baina gitxiba gora bera guk generalin ez dau faiaten.